Bere protagonista papera 12 urterekin egin zuen eta ordutik ona aparra bezala igo da bere aktore lana. Amaia Berasturi, aktore bizkaitarra, dator gaur kozinatzera. 24 urte besterik ez ditu Amaiak, baina bere oinek aspaldi utzi zuten lurra eta orain zinemagintzaren zeruzabaian dabil dizdiratxu kometa moduan. Gorgontzola, udare eta intxaurrez betetako rabioliak prestatuko ditugu elkarrekin. Oñatiko italikual pasta dendan pasta freskoak egiten dituzte. Forma, kolore eta zapore askotako pastak. Maite Murriondok dendaren arduradun eta sukaldariak pasta nola lantzen duten erakutsiko digu. Eta kuiaz eta arbendolez betetako rabioliak prestatuko dizkigu. Mutilloan berriz, teieria gaztakeko beñatek ekoizten dituen gaztak erakutsiko dizkigu. Xamurra, ondua eta urdina. Gazta urdinak ikusgarriak dira. 7 kilo inguru pisatzen du bakoitza. Argiak prest, soinuak prest, Joseba prest, ekin diesa jogun. Kaixo lagunak, eguerdion, hementxe nago gaur, aurpegi ezagun batekin. Kaixo, Amaia, ongi etorri, zer moduz? Epa, oso ondo. Oso ondo? Bai. Denborikan baldakazu, 12 urtekin hasi zinean dagoen arte. Bueno, egiz esan enazkejetan, pare barigoaz, posik. Oso ondo, lehengo urteko 80 urteko zarra zera, ni 12 urtekin hasi nintzen lania, zuke aldezu hori esan, eh? Hori esan aldot, bai. Esan gutxatien. Oso ondo. Bueno, Amaia, elkarrekin, zukaldean zemuz ibiltzezea? Bueno, nahiko ondo pentsetan dut, bai, ez dakit. Zukaldari baten parien, ez dakit. Seguro ondo, nahiko ondo esateuna normalen ondo ibiltzea. Bueno, elkarrekin gorgontzola, udare eta intxaurrez betetako rabiolekin goitugu, beste hainbat gauzakin. Adibili, Vale. Eta zuke bai lagunak, errezeta bikaina eta gonbidatu paregabiak gauta. Bueno, lagunak, eta Maia, garatuko izun hundi noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hementxe azkau rabiolik betetzeko pastaia prestatuta. Pasta freskoak ukin deu, hementxeak autiretan, eta gero laukitxotan moztuko deu, eta ikusiko zu, biltzeko ere, gauza, biltzeko era berezi bat ingo deu. Baina barruan jartzeko ingo deu. Sartagilan sartuko ditugu gurinetan intxaurrak, gero udare ondo zurituta eta garbituta lauki txikitan botako deu, eta gero hori ja ondo zukalduta da honean, zutikan kanpo gorgontzola gazta botako jo, bale? Eta horrikin, ingo deu ja pixkat ostutzean ian, gero bete ingo ditugu, bale? Ederto. Itxi eta gero egosi. Bale, eta hori dana laguntzeko, 3 gauza prestatuko ditugu, 3, eta laugarren bat, baina hori gero ja gordini botatzeko da, baina bat, hementxe gazta kreme ingo deu. Hementxe dakau tipulatxak, gurinetan gorrituko ditugu, hemen dakau gazta urdina eta esne gaina. Eta horrekin ingo deu, gazta urdiniko krematxo bat gero botatzeko gure rabioli gainetik. Baita ere ingo deu, geresi tomate batzuk, saltxatxo bat ingo deu tomatena, bale? Orduan tipula erdiak ini uste nahiko, porque galanta da, tipula erdia moztuko deu lauki txikitan, gorrituko deu, eta gero botako jo, bai tomatek erditik moztuta, eta baita ere azukre pixkat, eta gozatu ingo deu bertan. Eta gero hemen pesto antzeko bat ingo deu. Pesto bat iteko, inbiardeun bakarra da boltxo batian sartu, bai intxaurrak, bai albaka, bai gazta, kasu hontan, nola oso italiarra dan errezeta hau, parmesanua sartuko dugu gaina bere gatza puntu ematen diota txukuna gelditzea, eta hori bakarrik behar dugu birrindu olio virginakin, bale? Eta gero hemen esan duguna hau, botako dugu, ja bukatzen deunean, pixka tostatuko ditugu, sartagilan, gainetik botateko kurruskari batzuk ukitzeko gure platerian, bale? Eta hemen dikan ebai ingo ditugu laskatxo batzuk atea gainen jartzeko, bale? Itxura ona, eh? Itxura ona? Bai, ia urtetan. Guain, ateako, naski bai, nola ez da ateako. Bueno, zerrekin lagunduko jazu? Ni hasiko naiz betegarriakin, eta zuk aldiazu bitu bitipulatxa hauek, Vale. zuritu eta txikitu, bale? Oso ondo. Oso ondo, hau zure kontu, eta ni honekin jarriko naiz. Vale, ba.
Bueno, eta ni honekin hasiko naiz, eta zure azkenengo lana. Bienvenidos al, nola san? Al Eden. Al Eden. Ni uste nun jan bingainan puntaneka, baina zetatea. Bienvenidos al Eden. Ze, noiz argitaratuko lan hau? Ba, horrein, ez dakigu. Urte hasieran, baina ez dakit zehatz Zuk mehatz zure lanak indala gaitu zuia. Nik hain edekot, bai. Indezu, vale. Ja maitxute da, eta bain itxaron, a ber, trailerren bat edo zer agertzen bada. Bikain, kobratu ezu? Bai. Vale, oso garrantzitsua, zure lanak ondo bukatuta daude orduan. Bai. Vale, eta nun topatuko deu katetan edo beste gaurrengo sare berezi horietan, edo nun ateako? Ba, hau egongo da Netflixen. Netflixen, vale, oso ondo. Eta, espero da arrakasta jarra, ez da? Bueno, espero da, baina, badakizu, ez dakit, zelaldoan, gentiekia zer dinon. Hori uste da, baina, azken finien gentik deko azkenengo berbien. Bikain, baina, jende bereziak indezu bertan lana, ez da? Bai. Kontatu pixka guri, a ber, zeintzuk ateako zeaten hor eta... Ba, hor egongo gara, adibidez, Amaia Salamanca egongo da. Ona. Berta Vázquez, Ana Mena, dela abeslarize, Sergio Momo, gente asko da. Potente harra, no? Bai. Ona. Zuetzako hori bat izango zanolako jende artean ibiltzia lanian, ez da? Guztiz, bai, batez be, Amaia Salamanca txikitatik asko guztiz iaten pertsona bada, zike ikusi nabenien dauela gugaz. Bai, basen naben zondo, bai. Ona. Vale, bertan, ze papera dakazu bertan, o kontatu alda, o sekreto da? Bastante sekreto da. Bueno, aldezuna kontatu. Netflixek ez da bizten askorik esanen. Bueno, euskera zulertze aldu behak. Ez te ulertzen. Momentu baina esan dabe igualengo da bela euskera, zozer. Vale. Baina, a ber, esan aldana da, thriller bat dela. Vale, thriller hori kontatu guri, a ber, nahiko silvestre gehan nahi zer dan hori. Thriller da pur bat misterioa jarraitzen da ben serie bat. Vale. Personai asko dauz, osea, ez da holan pertsonai bat eta horren inguruen doa, baizik eta jente asko dau serie horretan. Vale. Eta isla batetara goaz. Eta thrillerra isla horretan gertatzen da. Segona. Holan apur bate pareadiziakoa edo landala. Eta berse gehiago esan alten, doaz 5 pertsona aukeratzen da bez isla horretara joateko. Bai. Eta apur bat arrap eta moduen geratzen dire isla horretan, ia zelan urten, eta hor da biz. Ezin die urten isla horretatik, zoze gaitzi. Eta ze nahiko pena sarte zaizu, ikuste izute ia malpokin hasi zala. Hau da, kipulia. Vale, oso ondo. Ez da negarritzeko, apuratzen txinoa mantentzen dugu, baina negar. Negarrez. Momenturen baten bai, baina ez hainbeste. Oso ondo. Bueno, eta lan hori aurretik kontatuz pixka zure ibilbidea. 12 urtekin zerrekin hasi zinan. Benetan triste garrizea, Ba, zinitzen 12 urtegaz, euskera zeinaben pelikula bat. Zigortzaiak deitzen da. Vale. Eta bullyingeri buruz eitzen da ben berba, hori pelikula badapurat bullyingeri buruz eitzen da bena berba. Eta superheroiari buruz, eta pelikula majoa da umientzako. Vale. Eta bueno, hori hasi zinan iten, baina neo pentsatzen dut hori ere bai haingazte izan da, beti kudeatu behar izango zendun ikasketekin, eta jarraitu, eta nola moldatu zian etxian, nola izan zian lehen dizko urratzoiek. Hasieran apur bat harritzute moduen, ze, karo, nik pelikula hori nabenien urentzako, nire familizen ez da inor zine munduen eitzen da bena lan, ez ezer orduen apurat harritzute, eta ia zelan eureko bai lagundu aztien alik eta hobien, baina ikasketak alde batera itxibarik, urentzako bai apurat barri zeizen zan, ez da, nobeda die. Baina, bueno, zaztien ikasketak nire eskolan amaitzeko, batxillergoa bukatu artean egon nintzen, eta gero ia zaztien, bueno, Juan Madrilera eta lagunduko txugu algundanien, bertan egoten, eta han jarraitu naben ikesten bai interpretazioa zein aurrezkuntza. Ikesi beti lehenengo. Orduan abilizinan ikasten, baino gelditu gabe, pentsaten dut hori garai horiek izango zela, gogorrak bai, ikasi, gero interpretazioa ikasi, lanen bateako zitaizunan Madriden. Bai, urten zien, bai, adibidez, Vitoria 3 de marzo pelikuli hemen, Vitorian Gasteizen grabe gendun. Eta kelarre bai, horrek bi pelikulak ni ikasten egon nintzen, aurrezkuntza, orduen, gatza izan. Gatza ezin geldiu, ez da? Bai. Eta ezin lagunekin nahi ibili, eta... Bueno, bai, egiz esan, bere pegak bai dekoz, baina, bueno, ni... Baina lagun berrikiten, da ondo pasatzen. Hori azkenien lanien bai lagunek eitzezuz, nire adineko jenti gaztokeiate grabeti, así que, bueno... Lagunek azkenien non nahi, ez da? Topetan basu zen? Dudi gabe, eta irikila balin basea topatzen dira, nahi gabere bai. Bai, apurka itzen hori bai. Bueno, eta esan desuna akelarre hori izan zen inflexio puntu bat, ez da? Bai, guztiz, azkenien akelarre jende askok ikusten pelikula bat da, eta atiek iridozte zera batera esateko, goiatara, da hori dana azkenien akelarre bizkerri zen da. Bienvenidos a Eden, bebai akelarreri esker.
Azkenien, bueno, bai gize da apur bat, bai inflexio puntual izen zala, eta baitzu ni, negar, Ai, ze drama triste queen, da, osea, buena Hemen ez da bukatzen dana, Bai, haber ez da baitzen. Ai, ama! Beitu, hori jarri nahi bezu txintxia, bueno, papela bat nahi zu pusketa bat? Ba, igual, bai, pase papel Venga, bat. hartu papel garbi bat, eta horreuki, eta nabazu ni bukatuko ez pikatzen hoi, Ez, Nei negar baki. gehiago ezin, Tengo. Ona. Bueno, eta goietan ze musibili zinean, berezia izango zan egun hori ere bai zuretzako, ez da? Bai, jo, oso berezize. Berezize, ba, bi motibo gaitzik. Alde batetik, ze azkerien goiatan egotie, pasada bat da, baina bai, COVID-en asuntoagaz, esan izen presentzialki, eta egon ginen Lanzaroteko hotel baten, bienvenidos a Eden Grabetan. Ezin hobe, ez da? Eta esan, oso raroa, egon ginen hotelen gesarritzek, ordenador bategaz, kamarakor, eta burrate raro. Rarua, baina, bueno, Bai, ondo, berezia... bai. Ona, bueno, a ver, normalak eba etorriko ja, eta horre hongo zea, osea, que lasai hon, etorriko ja. Bueno, hemen ikau birrinduet, unia botako deu, zua hasitzea ja neharra pixka kudeatzen, ez da? Bai. Vale, oso ondo. Bestela horrek, gafak eskatuko txutez, buzietako gafak edo. Oi, da, pentizkakuak edo buzeatzekoak. Bueno, hau, etxe jarriko ditugu hemen pixka tostatzen, eta pixka tostatu orduko, gero ja, udaria botako xio gaina. Eta badakite bai eskuartian beste lantxoen batzekin, beste lanen batekin, bai indezula, ez da? Bai, beste serie bategaz nabil, La Edad de la Ira deitzen da, eta kasunetan A3 playerrentzako da, así que bueno. Vale, ona, purian zabiltza, ez da? Bai. Eta hori estrenatu da, estrenatzeko da, edo no? Hori be bai, estrenatzeko eta, bueno, ez dakito niñoko noiz izango dan, baina badakigu otsail martxo bueltan izango dala. Bela, xe ordun, Bai, nahiko gitxi geratzen da, ja. Oso gutxi, eta horrelako estrenuak etortzen dianian, barruko txitxarek eta dantzan azte aldia. Bai. Bai, ze azkenien lan bat eitzen dozu ez da, zure maitasun dana lan horretan jartzen dozu, eta gero da ia jentiek... Baina, de repente igual, lasaitzezea, baina hortikan 6 hilabetea o urte bete argitaratze eta berriro txitxarek etorriko dira, eta pur bate astute gainera, zein eta zerreztosune, da zube bai ikusteko urduri, ze azkenien guke ez pentsa ikusten dugula jentiek, baina asko zarin hau. Ikusten gu, aste batzuk harina holan froga baten apur bat ari. Guzti da honian montaia, eta ja prestatuta, eta ja argitaratzeko da honian. Bale, eta bertan ze papera edukiko zu? Ba, horre bai, protagonista papela da. Neskier, bueno, nire personaki Sandra deitzen da. Eta da, 18 urteko neska bat, institutuan dauena. Eta bai da beste thriller bat, historizoa da, zelan mutil batek bere haitxe hildaben. Baina maltratu gaitzik, aitzek txarto tratetatzo semieri, homoseksualtasunari buruz beheitzen dugu berba, eta, bueno, apur bate adolescentzi latz bateri buruz eitzen da, berba. Vale. Eta, bueno, olako kasotan, horra adibidez zarazea, beste baten beste izen batekin atetzea, bestian bestiakin, geho kaletik jutezen, amaian horbait edeitzaldizu. Bai, gizizan, bai. Onio, indotezen gauzak ez die argitaratu, azkenin akelarre da holan apur bate garrantzitsuena. Eta gentiek, paretan dozten gentiek nire izena daki, bai zera oso gitzi pasate jatela, ez da oso normala momentuz. Bueno, hemen gurinetan jarriko deu tipulatxak, eta hemen txere bai jarri bihar deu tipula martxan. Baina, bildur, rematei zuri tipula garri zuritzen, o ez dakit? Bai, zehatuko naz, bega, karri da bestela, paseko txet zuri. Ona, neskatre bitua, zea, oso ondo. Bueno, erren da bizi, ingo deuna da, hemen txe botako deu, ja, tostatzen aizaizki gurinetan, bertara botako deu udaria, eta lehendabizi erreportaia bat ikustea jungo gea. Eta zehazki noa jungo gea, oinatira jungo gea. Italiko alden da, deitzen da, eta ikusiko zue, zer nolako pasta berezia dazkaen. Ikusi, eharrak ez, urrenguak. Bueno, oazen bertara. Eguardion Joseba, nire izena Maite da, hemen oinatin gaz, italikoal pasta den da horrien, eta gure bozu ikusi bertako produktua zeintzu diesen, etorri nirekin barrura. Gutxo gara bera, oindala, 3 urte hasi nintzen proiektu honekin, eta italikoal den da hau, apirilak 3 zabaldu nauen. Nire produktuek 2 taldetan banatuko ule. Alde batetik pasta freskue, eta ero beste aldetik pizzak. Pasta freskoen artien, desberdin edaz. Pasta simpliet, espageti, taiarinero makarroiek, edo koloretako pasta, eta gero beteta da zen rabioliak esango. Zelik espinaka gaztakin, kalabaz almendrakin,
hiru gaztanak, edo bestela jamon jor gaztakin. Eta pasta horrei laguntzeko, bai eukitzen du bi saltza ezberdin. Bada perretxiko saltza natakin eta ero beste boloñesa. Eta pitzen partien, pizza desberdin epe bai badauket. Jamon jor gazta, lau gaztanak, txampiñoi oregano eta parmesanokin adibidez, vegetala, pikadilluena, eta saltzitxa hiru gixerra eta piper berdia, hori be bai. Eta gero azkenik, ni sortzen dutenak die lasaina. Barazkidun lasaina edo okladun lasaina. Hortik aparte, denda hontan, bai saltzen dut gaztaiet, bai anei arrebak eta gurasuek sortzen da bien produktu ediezelako, eta gero, kanpotik Italiatik ikartako beste produktu batzuk bai. Orduan, sukaldera jungo gara, eta sukaldien bertan prestatuko ravioliak. Kalabaza almendra dun ravioliak egiteko, hemen dugu bion osagaia, bale? Alde batetik pasta masa esango, hortarako erabili dut semola eta ura. Gero, masa hori betetzeko, hemen dugu kalabaza almendrakin indako reienuak. Dauko, kalabaza labatik pasau eta bigunduta, eta gero almendra birrindua, nuez moskada eta gatzakin. Lehenengoko pausoa izango litzake, reienoak pote ontara bota eta makinara jungo gineke ravioliak ja betetzera. Pasta ikasten, nintzen, oindala 3 urte terdi dolan Italiara, eta aldi berien bai hori merkatura eramateko ze pausu bete bedizen bai. Pasta egiteko semola Italiatik ikartzen dut, eta pizzandako mozzarella, gaztaiebe, Italiatik ikartzen dut, baina bestela bertakoak izaten dira. Soltako hemendik, eta ertzak kendu, eta ipiniko hemen. Eta azkeneko pauso izango litzake arroz irinetik pasetie. Ia sukaldatzeko preste egongo litzakez, orduen nire proposamena da 2 eratara. Bat, egozi eta olixo pizkatxo batekin ipintzi, eta bestie, sartainen olixo apurtxo baten, erre eta lasenetan jateko. Oliotara berakatza botako, dora arte. Tomatie gehitzuko. Oin, ja, sartaine zutetik kenduko, olixoe epeltzen fateko. Bestela pasta botatzen daunien bertara, olixoe berue baldin badau, pegau itzen da orduen, apurtxo bat epelduen bida. Pasta egoziko, eta egozteko denbora, 3 minutu die, egozitako pasta berakatz eta olixoaz nahaztuko, eta prest, platora ataratzeko. Bigarren proposamena, sartainen olixo pizkatxo bat ipini, eta bertan ipiniko doratzeko. Kolore pizkatxo bat atarata gero, ja prest ataratzeko. Gatz pizkatxoa botako. Joseba, hementxe gaurko 2 platerrak. Gure dozuenien, hementxe ongo gare, oinatin, italikoaleko pasta dendan, zuei, produktuek erakusteko. Ondo izan, Joseba, agur! Hau, pamaite, ze txukuna, eta ze hona inden da pasta prejituta, bestia saltza simple baino goxo batekin, ze gauza hona, eta ze betegarri harrak sartitu zuen. Oso ona. Bueno, gurian jarraituko gero, eta ea guriak gustatzen zaizkizun, saiatuko geha honak iten, ezta? Saiatuko gara, bai. Saiatuko geha. Bueno, besarkadak. Bueno, hemen txedakau, tipulatxak, gurinetan, hemen txe olio pixka jarriet, eta zua pixka gora iokoet, zeatik hauen bota bier dio. Tomatia eta tipula. Mekatziz la mar, Amaia. Badakizu, Amaia, nire arreba, Amaia deitzeala. Bai. Txikilla. Eta tipula deitzen geniola. Bitzu. Bakizu zeatikan. Beti negarre susten gendulako. Eta guain pena ematen. Bani behizengo naz tipula igual, ematia. Ai, ama, bueno. Azten mazean neharrez utzi eta neema, vale? Vale, hola nitxiko gorduen. Bueno, eske lehenko gaztetan pixka bihurri honi, baina guain olako goza pixka pena. Beni motetxusta. Bueno, eta hemen dakau. Udarek eta intxaurrak, ere bai gurinetan inda, eta ingo diuna da gaztak eitu, baino ja zutik kanpoa, bale? Bueno, eta Amaia, konta iguzu, 2008, zemuz, baldakazu tarte ikano, dana beteta dakazu, no da dakazu proiektuak? Momentuz nahiko beteta, ze azken finien serie bat grabeti edenporazko da, luzetzuek izaten die, 8 kapitulu, imaginez da, gutxi gora bera urte erdi edo goten gara grabatzen. Vale. Eta edenen bigarren temporadie grababigu, así que, momentuz hori... Badijoa, ez da? Badijoa, bai. Eta hori reharra izan behar du, ez da? Ateatzen dianean, da beste temporaldi bat etortzean da beste bat, ez da gauzak ondo atea
diala, ez da? Hori da, posi, gainera estrene barik, esatie bigarren demoraldi bat okingo dugula. Osa, estrenatu gabe izan da gainea, Bai, estrenatu barik, ja, badakigu. Orduan behaiek ikusi duela emateko, ez da? Hombre, espero, ez da? Imagine, esan egon gondo esatie baietz ikusi barik. Ona, vale. Eta, bueno, indituzun lan guztiak, badakite bai gustare zaizula, aktore zehala, bai telesaietan, baino bai, gustare zaizula holtza gaien eta jotzea teatroa, gauza berezi gehioitean bai artista moduan. Bai. Nunda gehien gozatzen desuna? Dantzan. Nik beti engizen dute dantzan, txikitzutatik, eta asko guztizien. Egize da hori istripu bat okina ben zaldi gainien. Bai, Eta ja, zindote dantzanin barriro momentuz, lehenko moduen, baina bueno. Oendela gutxi izan da? Oendela urte bete izen da, ja. Eta beria ondila hartu zen duen? Bai, oso. Zer gertau zitzaizun? Apurtu naben astragaloa deitzen den azur bat, enabela esagutzen, baina oin eiate astuko inoiz. Sorbaldi apurtu naben, saietzatan golpiak hartu naben zen, baina, bueno, aberian dizena, hankan izen zen. Eta ebakuntza asko, eta, bueno. Eta guri kontao orduan astragalo hori nik ere ez dakiten nun da hori, hankan dago. Astragalo dago, hankan, oinien bertan, eta hitzen dugu, gorputzosoko pisue jasoten dugu, eta gainera mugimendu emoten dugu ibiltzerakoan, orduen. Ezin dozu apoio eta ezin dozu ibili, beraz. Treskantza galanta, ez da? Bai. Bueno, hau hemen utziko dugu, ikusi zuen bere beruakin hasi da urtutzen. Gero, ez bada guztiz urtutzen, aldegu beste golpe txiki bat eman da urtuko dugu, baina ni uste jungo dala urtutzen. Bueno, eta hemen txe, tipulatxak behitu ze kolore hartu diguen, haidia, eta ja, jungo naiz, gazta botatzen, eta gero zeituan, botako jot, ez negaina. Oso ondo, Negar bat bez. Oso ondo, hau gordeko deu. Eta hori, bertara botako dugu. A ber, ni saiatuko naiz botatzen horrela. A ber, dana batea, terdilla lurrea, ai ama. Bueno, moldatuko gea. Garbila da gau maigainia eta, Bai. Vale, hori holaxe, eta guen ningo jasuna da, tomate hauek, bitan edo lautan, bale? Bertara botatzeko, nahazu lautanin, da listo. Bueno, eta hemen nik gazta botatzen jugu naiz. Bueno, eta nun bizizea gaur egun, telesaio edanak iteko eta hori guztiak nun iten dituzuela nagoen. Ni pentsatzen den moitu inbiarko zeatela, bai, ez da? Bai, bueno, grabatzeko mogibitzen gara, egize da beti esan dela Madrilen egon bizarela bizitzen ez taulako gauzak eitzeko, eta ni orain gutxira arte Madrilen egonaz, 18 urtetik justo COVID-ena paseta gerora arte. Eta COVID-en ostien, esan aben, etxera torko nitzela bizitzen, gautegi sarteaga ditzen den herri baten, Bizkaian. Egon da naho, Bai, hombre, historias abogados da dana indeu bertan, Bai, bertako anaz, eta on ja, han bizinaz, orduen grabatzi etoketan danien, orduen mobitzenaz. Bestela, hain gura bota zuzure etxian, da behintzat, lasai oso denian, lasai ibili behintzat, ez da? Hori, bai, ni oso etxekoa naz, eta beti etxien egoti guztetea jate, así que... Bai, etxea hundila berko zu orduan. Bueno, nahiko handize da, bai, jardine eta dekogu. Etxien gustatzen nahi otia, etxia erra izan behar du. Nei izan logela batekin nahiko eukiko nun. Bai, ez da. Eta goiakine bai, igual, bai, basikoa. Etxien nahi zoten... Eskatzo bat, bai, ez da sukalde bat, bai, biko zu. Bai, sukaldea, bai. Sukaldea nola lanian da gauna sukaldea ondila. Ez da zu biarro, ez da biarria. Bueno, hemen eharra usaiak ateatzen nahi zaizkiunak hemen, ez dakizu. Eta hemen, ikusten dut, idala urtutzen, baina emango jo golpe txiki bat nahetelako ondo urtutziak gero betetzeko ondo egoteko, Orduan jarriko dut hemen bilan, lasai, gazta dana urtu arte. Eta hemen, esan bezala, zu honen mindaude usain batzuk ateatzen ja, ai ama. Eharraiten airea. Bueno, eta gaute dizen bertan, zure guraso orduan bertakoak diare bai, edo bertan bizi dia, edo... Bertan bizi dire oso hurbil, bai. Aitze bertakoa da, bertan jaio zan, eta nirama bilotarra, baina ara joan zan bizitzen. Ara joan zan bizitzen. Eta badaki tabernatxo bat badak azuela, ez da? Jatetxe o taberna o... Taberna bat da, egala taberna ditzen da. Egala taberna. Eta zuek hosteleritzan etzea eskuba botatzea etzea sartzen? Jo, egizizan, kosteta jate, nira iztieda gehizago guztete jako naulan soziauliago da, eta tabernan gehizago guztete jako ni... tabernatik kanpo normalien, baina, bueno, enbierra da neitzen da. Barran baino beste aldian, ez da? Bai, barrako beste bardien, jaten probetan pintxoak eta. Probatzen, vale. Ona, bueno, eta orduan ez da izu hosteleritzan moro, eta arreba bai hosteleritza ikasizun eta... Ez banik ez hosteleritza, bera dentistiera, baina gurasoari laguntzen eta egonda, tabernan inoiz biherrien, guztetan jako be bai. Eta nola gustatzen zaion, venga. Laguntzen be bai, klaro, baietz. Ona. Bueno, oso ondo, fina, zea zukaldien egila da, bez arrazoi nun, esate una erdizka ibiltzeana, nahi oso fin ibiltzea.
Eta bueno, horin jazu, baitu, bertara bota, eta jak zuzenian gero lapikura botako dugu, bale? Vale. Bai, botako dugu pixka berandu zio, zeatik gustatzen zait, tipula pixka gorritzia, bale? Vale. Ba, horrena bere karamelotea tipulai, eta gero botako dio. Bate ma jauzi da hortik, Bueno, lasai, harrapatuko ditugu, ez dia inoa jungo. Lasai. Bueno, eta bakite bai, txakolina egiten dezuela, ez da? Bai, gurasoak eitzen dabe, egala txakolina bai. Egala txakolina bai deitzen da. Bai, da ekarri entzute, hemen, Ekarri ezula? Sorpresatxu bat. Ai, ama! Atera botilla hortik ikusteko Atera, ondo, bai, a ber. Hemen da, egala txakolina. Bizkaiko txakolina. Bizkaiko txakolina. Bai. A ber, getariako erregina baino hobia da hon. Egon da. Ona, oso ona. Hemen txeutziko dugu, bale? Ederto. Gero jateko. Gero edateko, bale, bikain. Bueno, eta txakolinan ebai horrezkua botatzezu upategian, o niuen... Hor gatsa da, hor ama oso zorrotza da, berak podetan de, gurenak izeren bidan da hor, ama eta itxe geurek dana. Dana? Bai. Eta zenbat hektaria landatuta, o zenbat niten due? Hori galderi ez dakindik erantzuten, bai. Asko, bai, herri zen da, hiru terreno handi. Bai. Eta gero larrabetzu nahitzen dabe, bodegi, Gorka Izagirren bodega nahitzen dabe. Vale, ze ona, bale. Ze gauza txukuna, ona. Eta zuen tabernean, zer da, taberna bat gozarik edo amaiketako edo baskarik bai ematen dia, o ze gauza ematen dia? Bueno, a ber, baskari... Txakolina seguru baiet. Hori, txakolina seguru baiet. Vale. Eta gero, pintxoak egoten dire, eta hori pintxo taberna bada izetez. Pintxo taberna. Tortille oso gozo. Niraman tortille da, probe mira. Ezin hobia. Vale, ona. Eta tortilla horren sekretuen bat, obakizu? Ba, egizan esteko sekretu. Nik uste urte asko horre zukalien egotien, beti tortillein, azkenien, ba... Bateatzea, bai. Eta seguro osagai honak, eta xamurra utzi barrutikan, tipula bota, batzutako, etxetik kanpon hauen beti gogoratzera, saman tortilletaz, bai. Ona. Eta, bueno, baina asko jutezea bestela, etxea herrian zaudenian da tabernara eta jutezea asko zoze jatea eta hola? Egunero, goizero, hango saldu eta gero etxera. Ez que guan nahi asko geha, eta bakizu, ba... Danak ez geha berdinak, eta batzuk juten dia jatetxea gehiago, eta beste batzuk galduen gutxiena juten geha, juten dia. Da orduan, ba, bueno, galdera horrexegatik antzan. Bai, bapatena, segunero, antzena, goizero. Oso ondo. Bueno, hemen inbiar deuna da, behitu hause, ja hemen jarriko deu, onduan, zeatikan laizte gorritu orduko botako dio, azukria eta tomatia, eta jungo geha ja, behitu gure... Zeratik, hemen gure saltxare bai murrizten dakau, ikustiko dugu gehiagin murrizten ba, pizkatez negaina gehiago botako nio, baina ez bau bihar ez dio gehiago botako. Eta bitartian fungo geha rabiolik prestatzen, bale? Bale. Nik uste ere betegarri ikusi zu, hemen utzi deu pare bat minutu suba-suan, eta guain bai ondo urtu dala dana, ja rabiolin barroa sartzeko. Beitu hau txiko eta hemen erdian. Hau ere bai hemen erdin. Eta hemen, beitu, labanak bera jetxi eta pizkat tablai pasa, vale. Eta hoi pasatan, hori esia dao, geho lehorra pasare, bai, bueno, papela emango izuto beto. Vale. Zeratik, lehorra ez badao, beho igual peatu itezaigu, vale? Vale. Orduan, bota hau pixkat, hau ondo lehortu, eta hemen, guain hasiko gea, gure rabiolik prestatzen. Orduan, ningo duguna da, atera, bir goiaratxo bat hartuko dugu hemen, eta behitu, ni hemen ondon jarriko naiz, eta zu hortxe. Hau egre, beti begi bat alboko zutan, Vale, hartu hau, laukilak ingo ditugu, hemen usten dut, baditu bat, igual hau pusketa hau sobratu ingo, baina ni hemen dikan usten dut, 3 ateako ditutela. A ber, beti jartzen dugu plastikokin ez lehortzeko, bestela lehortzen bada, gero ez da pegatzen. Orduan garrantzitsua da, ondo gordetzia gauzak. Baditu, jarri goiaratxa bat, honena erdian. Gehiagi ez, beti rabiolikiteko garaian jendia pekatzeu gehiagi jartzia. Hau da. Ondo dago, hola nahiko, baitu, saltza potentia da. Orduan, bitu, lagundu honekin, kentzeko lana, hori da. Oso ondo, nahiko da, zatikan gehiagi jartzen badeu, gio lertu iten dia, eta gainea gara kanpoa jutea, eta kriston triskantza sortzea, orduan. Horrela xingo deu, hemen horrela, eta hemen horrela, laukitxo bat. Vale, aterako deu, pizkatxo bat, pizkat bai, intxaurra eukitzia, udare bat eukitzia, bai, pizkat eukitzia danetik, Pizkat danetik eukitzia. Vale, horrela. Eta haman erreta erregina tortilla dan bezala zuria zein da? Zein da zure etxea juten dian gonbidatu eta zenzu? Behitu, nik hau prestatuko da. Behitu nola itean, A ber. Bi honean. Bai. Vale, eta hola ite du peixkituak. A ber, peixkituak nola? Peixkituak hola itxi. Hola, vale. Vale. Gero iten dugu, bi hauek bai hau honean. Hemen bai peixkituak itizkio, horrela.
hauek berdina barkatu, bestaldekoa. Eta behin, hola ditzen deunean, gero hau altzatzen deu, eta bi hauei ere berdina egiten dio. Eta hola zorrotxua usten deu prest. Ondo itxi behar da, Bai, batzutan lehortzen juten dia, eta gero ez du ondo peatzen. Orduan zeiten dio, beitu, hoi da, arrazoia. Hartuko dugu mendikan, zorro txiki baten, ur pixkat, beitu, Eta hola dakaunian, hemen bihatzakin, beitu, hola mate jogura, barrukaldian, horrela, Eta ur pixkatekin ja, ikusiko zuz asko zerrexago pegatuko zaigun. Iten dugu, beitu, bi puntxak, aspaldin da gabe neon nire bai, bi puntxa hauek, beste aldetik, beste bi puntxa hauek. Eta gero, hemen itxita dakaunian, bi puntxa hauek jo, eta bestiak itxi. Traka. Bueno, barkatu, galdetu izut, zein da zure errezeta erregina? Ze eite jozu gonbidatu dazkazunian etxian o zeo zeberezien behar dezunian? Ba, paella itxe guztete jaten. Paella, Bai. Vale, Baina hori nio kestekot paellera on bat, así que erosibiko nabez. Vale, bueno, eta orduan sartagilan nitezu, ez da? Bai, sartenien. De bai balekoak ateatzen dira, Hor behitu gauza, tingo dugu, hemen irin pixka badakat, horrela, Eta botako diot hemen azpina horrela, espeatzeko, vale? Vale, horrela, Horrela flojito, bigarren aia uregaz. Eta hirugarren aia, kapitan general. Bueno, eta gu hemen geldituko gea, rabiolitxuak prestatzen, biontzako nahiko jana eukitzeko, eta bitartian jungo gea mutiloa, teieria gaztak ikustea. Beitu zelan txuku nahiten duen. Eta hemen, begila beti hemen, Kaixo Joseba, baina teieria naiz, mutiloko odio baserriin aurkitzen gea, eta gonbidatzen zaitu nere behiek eta gaztaiak ikustera. Betidanik abeltzaintzara dedikau da gure familie. Txiki-txikitatik gustau izan zait nahi abeltzaintza, animalik, orokorren behiek, baina animalik guztik batez ere. 16 urten ezkela erabaki hartu nuen onta dedikau nahi nula. Ikasketak egin ditun, abeltzaintzako ikasketak, eta hontan astean pentsatu nuen 19 urtekin. Bizimodu gogorra baino gehiago lotura handi dauke eta horrek egiten dugu gogorra izatea. Baina, gogorra ez gustatu egin behar da, eta gustatu ezkio errexera ematen da bizimodu da. Hemen atzen aurkitzen diren behiek, Flebik arrazako behiek die, esnetarako behiek dauzkegu, izatez Austriako arraza bat da, eta hauek emandako esnekin, teieria gaztak egiten ditut. Behi arraza honen berezitasun bada, hemengo terreno aldapatxuta eta toki txarreta ondo adaptatzen diela, eta gazta egiteko eta esne gutxigo ematen duen arren, grasa eta proteina gehiago dauke esnek eta kalidade gehiagoko esnea edukitzen du beste arraza batzukin konparatu ezkero. 3 gazta mota egite ditut, behi gazta xamurra, behi gazta ondua eta ero urdina, eta dana ekologikoan ekoizten dut. Gure behiak ikusi dituzue eta oain goazen gure gaztak ikustera. Hemen txegaude teieria gaztakeko 11 kamaran eta erakutsiko izute gaztaiak. Egunero buelta ematen dio, dauken lizune zabaltzeko pixka bat, eta ezetasune uniformea izan daien gaztaian azal guztian. Hemen ditugu, ekoizten ditugu 3 gazta motak, 3 gaztak ekologiko zigilupean ekoizten ditut. Hau da behi gazta xamurra, hilabete eta erdiko 11 prozesu dauke, eta da oso janerrexea eta oso suabea dana. Gero ekoizten dut baita behi gazta ondua, 5 hilabeteko 11 prozesu dauke. Egiten dut udaberriko esnekin, kalidade gehiagoko esnea izaten da, eta orduan zahartzeko hobea izaten danez, hau eukitzen dut urte sasoi jakin baten bakarrik. Pixka bat fuerte xogoa da, baina baita jendei asko gustatzen zaio, gusto desente daukelako. Eta gero gure produktu izarra esango nuke dela, gazta urdina, 3 hilabeteko 11 prozesu dauke, urte guztien zehar ekoizten dut, eta gazta fuertea gustatzen zaio nahi, gazta hau gustatzen zaio. Joseba, espero dut teieria gazta gustatu izana, ea zerbait kozinatu alduzun gure gaztekin, eta nahi duzunen arte. Aio! Aupa Beñat, oitek ilusio ematezu gena olako jende gaztia eta olako grinakin eta olako gaztakin. Ai ama, ze txuku nahi aizen iten dana, eta nakeni etorri honean eta garritza gazta batzuk eta emango zio hemen egurra eta emango zio ere baixo zeingo dugu, ez da? Bai. Dudik gabe. Bueno,
Bezarka da hondi bat. Venga, ondo segi, bainat. Gurian jarraituko dugu. Hemen txe, betu zeitxura dakan ja, gazta kremak. Hemen, ikusi zure tomatia ja, zeitxura hartzen nahi dan, Hau aldeu birrindu eta iragatzi, edo horrela se presentatu, baina ikusiko dugu, jungo geha ikusten, bale? Eta hain bihar detena da, nik rabiolik egosten, horiek 3 minutuan egoziko dira, pasta freskoa da eta segituan egostea. Hemen inbihar deuna da bain pestoa martxan jarri. Eta hor ningo deuna, albaka horriak, hartu, eta barra botako dituzu, baina bakarrik horriak, bale? Enborrak enduko ditugu eta hemen organikoa botako ditugu, bale? Gero botako dituzu du. Intxaurra hauek danak ebai, eta gazta, dana ez, pixkak enduko jo, zatik esan dizuten bezala gero plateraratzeko, kusiko zu, laska batzuk enduko izkio. Ordu, ningo etena danik, laska horiek prestatzen jun, jarrikoet ura egosten rabilintzako, eta sartagin bat intxaurrak tostatzeko, bale? Bueno, eta galdetuko izut aldi berian, ospia inbeste torri zaizu aldi berian batea, beldurra mateizu pixkat, otxian zezate izue, ze ikuspuntu da kasu. Ba, egiz esan apurrat bai emoten dozte bilurre, zeni oso etxekoanaz, oso pertsona tranquille, eta interesik estekot egiz esan horregaz. Baina, bueno, badatorren, basaiatuko naz, alik eta hobien... Ondo kudeatu eta ea maten, ez da? Txiri. Txirriki txarrak esaten duen bezala, ez da? Bai. Bueno, ikusi laskakiteko ze gauza hona, hau da, zurigailua. Orduan, zurigailuakin mozten ditut horrela, eta gero, horrela laskatxo hauek, ja horrela jarriko ditugu plateran gaina, bale? Oso errez. Truko, na? Hola, truko batzuk, hola, moztu pixkat eta listo. Bale, eta fama hori gaina, eukiezu fama, ja etorri zaizu, eta guen datorren aia erra izan behar du, ez da? Bai, jo, azkenien Netflixeko batez be, 180 herrialdetan ikusko da, orduen horrek emotezte bilurrez, azkenien pentsetien irarpeize gongo dela. Hainbeste pertsonak herrialdetan. Bilurre motezte bai. Bai, errespetua bintza pixka bai, ez da? Bai, hori igual hori da berbi, errespetu, bilurre barik, errespetatzu, bai. Bueno, aldan honena edaman. Hori da. Eta... Altena egot. Txintxua izan, eta geho-gehokua. Bueno, hau mentxe sartuko ditut, hemen batzuk pizkata hundixo daudenak puskatuko ditut olaskokin, baina hori hola pusketa hundik nahi ditut topatu, Vale. Horre zemun zuaz. Holan, eroan Hoi dana, bai, bota dana lasai asko. Bai. Eta gero, eman bihar dizutena da, betu gazta, hartu labana, eta sartu gazta horrenek, erditik aurrea, puntxa guztia. Amendiko, na? Bai. Eta dado txiki batzuk errexo hartzeko birringailua gero, bale? Bale. Bale, hau gelaxe, hau hemen tostatzen dazkau, eta inbiernuna da, hoi da, ura jarri egosteko. Bueno, eta bestera, egunerokotasunean, ze gauza dituzu? Ez da bakarrik grabatzi izango zure bizitza, ez da? Jo, bitzu, nire bizitze da, o grabatzen nau, eta orduen estekote zertarako demorari, kanpoan nau, eta azkenien ordu asko diz, egunero, eta ez deitzen beste zer. Eta ez nagoenien grabatzen, nau niretzien, ez zeitzen, taberrara joan, taberrango saldu, etxera joan, txakurrek atara, paseotzuek emon. Energia rapatzen, ez da? Eta bai, ibili, eta holako paseotzuek emon, eta gauzagitzi egiz esan. Vale. Baina, bueno, egongoa, ez dakit mendilla, ondartza, ez dakit txakurrakin, saldikin, baki gustatzen zaizula. Bai, horia. Putezea saldin berriro ibiltzea, ez. Hori nio bilurre motezte. Bildura sartu zaizua enbeste añokua, Bai. Respetu larran dize, bai. Berriro hartzeko beste ez dut uste. Baina, bueno, beragaz egoten az monteu ez, baina beragaz egoten az handetxien, mimoak emoten, horrazten, eta... Beak zeo se sentituko, ez da, zuri bota zizula eta mina mantzizula. Nik usteat bai, jauzi nintzenien bai egon zan arduragaz. On ondo, nik usteat jazta, bai. Ja, pasa zaio. Jauzi nintzenien bai egon zan, saldize arduratute. Bai, Bai, ala. Hemen, inbehar detena da nik, hau, izan detena de iragatzingo deula, baina nik usten dut horrela zeutziko etela. Eta jarriko ditut hau aspin, gure rabiolin aspin, da oe berezi bat ingo deu tomate horrekin. Eta zu bestela zen, eskala zaila zean, lasea, ematen dezuztakin nahiko nerviosa zean, edo... Bueno, zango naben gauza batzutarako oso urdurizena zela, adibidez esaten dozti oso askarritzen dutela berba, eta ez dutela hain lasai zen baina gero nire bizimodue oso lasai da. Azkenien eustatea tetxien egotie, animalizegaz, jaleo gitzi. Osea, que azkenien familize eta etxeko ie oso. Osea, animalik dazkazu? Bai. Ze animalik? Zaldi bat, eta bitxakur. Bitxakurre bai? Bai. Bale, ze arrasakoak? Spanier bat eta setter ingles bat. Eiztari jaltzea? Aitxe da, eiztari ze, ni ez bai, aitxe bai. Vale. Ondo. Bueno, hori bihar deuna da guain. Beitu, emango izut olilua. Olilua gotako jo barroa, desente. Beitu, nire gotako izut horrela xe.
Vale. Eta ingo zuna dana berrindu. Vale. Eta emango izut, goiara txiki bat, dastatuko zu, eta ikusten bazu pixka sosito daola, botako dugu gatza pixka, baina ondo balin badao, Vale. horrela xeutziko dugu, bale? Vale. Hemen txe, rabiolintzako. Jarriko dugu, ja, irekitzen aste ardoa, bai, joa, ez da? Ba, igual zatian diren bat bota. Eman egurra bildurri gabe, ez gelditu. Venga, oso ondo. Bueno, eta ere bai esan diazu, lehen dantzaitia asko gustatzen zaizula, ez da? Bai. Orduan, jarraitzen dezu dantzakiten bai? Bueno, oinean kien asuntoagaz ez, baina orain arte bai. Bai, Bai. Ze dantzan bota, itetuzu? Ba, apuratanetarik hasi nintzen, hip-hop moduen eitzen, gero balletien sartu nintzen. Bai. Eta ja amaieran, zanen genke gehizen bat, dantza garaikidea, kontemporaneo deitzen dana. Vale. Hori itzen daben. Vale, ona. Eta talden batekin, edo nun baiten, edo... Ba, eitzen abezen musikalak. Vale. Zemuz gelditu da hori? Ba, oso ondo, ez da? Testura aldetikan? Nik entzena dut nahiko... Oso ondo. Probatu haber daun pixka triste o zapore pixka berdun. Vale, orduan ze, taldek desberdinekin o klase berezita edo nola itezen duen? Nik Gerniken ros dantza eskolan egin izen dut beti dantzan, eta gero musikalak eta olakak bai itzen izentez. Lehen, onja ez, baina. Onja, nahiko gauza bakazu, ez da? Hau super gauza dau, Dana ezin iritsi, ez da? Ona dao? Una, amurtu bagaiago. Vale, ados. Vale, ingo diuna da, hauken du, beti arriskutsua dalako honekin ateratzia. Kenduko diogu soberan dakana. Vale, oso ondo. Hau garbitzea. Basta esan deuna, Betu, itzeiten guaz, eta ja hemen badi joa ja minutu erdi, ja bi. Orduan ingo deuna da, ja, pizka txukuntzen jun historia, betu, hau listo. Hau ere bai listo. Platera bat aukeratu bihar deu, haberzin aukeratzen duten. Nik usten dut, plateratxo honekin, bikain. Hola, ondo ikustia zeiten deun, beti plater txuria gustatzen zit. Ez dakiz eba, baina ni usten dut, hobeto ikustea da produktua. Ez da txurian gainean beti hobeto ikustea dana. Vale, haure listo, hauek hemen txe, eta ingo deuna da, hau, hola, betu gauzat ingo zu, hemen egongo zea, eta ingo zu hola pixkat, horrekin hola pixkat txikitu, dana hola pixkat txikitu, eta hola ez deu pasatuko eta ez erre, eta utziko deu pixkat, baina tomate pixkat puskatzia. Hemen ere, gure gazta saltzai azkenengo berotasun puntxu emango jo, nola horrutzi deuna parte, eta hauek behitu itzeiten ari gala, intzaizkio, behitu. Horrela, kanpora, eta hemendik ebai, kanpora. Ingoituten aia, zuak, itxabi. Bueno, eta goratzea altzea lehen dabiziko kastina o lehen dabiziko urratz hori nola izan zan? Bai, gogoratzen az, bai, izen zan, nik dantza kastin batera guna ben joan, baina gurasoak eta esetz esateztien segurrun zan, Madrien zan, Fama Bailar edo hor programaran egin joan. Eta orduen, pelikula baterako kastin bat egon zan, eta ara biali doztien. Eta izen zan zigortzaiak pelikulako kastine, eta gero pelikula horretan parte hartu naben. Eta goratzen az, nitzela 3. zenbakiz, heldu nintzen, da zan egon inor, ni 3. zenbakizan nire kartelagaz, eta urte nintzen inkastin horretatik, Upilako koli egon zan, Bilbon, pila bat ume, eta ala nizen zan, bai? 3. zenbakiz etxiendeko, eta kortzo baten ipinde. Hola, esa, medalla de bronce, izango basan bezala, ez da? Bai, bai. Hombre, Juan, mida mabi urtega solako batera. Hombre. Bueno, hauek azkenengo, ez den nahi hurikan gelditzea, orduan hemen jarriko ditutola pixkat lehortzeko, bestei gabe, eta banijoa platera eratzea, beitu horrekin, ala, puretxo bat indezu gaina, Earra indezu, earra esku dakasuna. Bueno, ateako dugu hau, hemen txutziko dugu, jarriko dugu hemen oetxo bat, txakolina irekin biharko gendun, Bueno, iriko dugu, torko da momentua, torko da. Beitu ze, tomate krema earra indeun. Oso. Vale, oso. Hori azteko da behin, gero jarriko dugu. Hemen txe horrela bat. Iru, laue bai, ez da? Laue bai. Bakoitentzako bi bai, ez da? Volumen pixkat. Bakoitentzako lau, hau beste platera platatuko dugu. Bueno, hemen zeste. Platea ber, bueno, kutsara hori janin dezu horrekin. Bai, hemen janin dut, bai. Vale, bau jarriko jo hemen, guain beste aldian. Horrela xe. Vale, ezin hobe. Eta guain, jarriko eskio, gaztatxo hobe, bitu hola oso ikan igual. Gaztatxo busketatxo batzuk, horrela. Eta, intxaurrak ebai, lehortuta.
Eta egin dugu gaurkoan ebai. Eharra egin dugu gaurkoan ebai. Ederto batean. Eharra, gaina, atexio, nila, ikurriñan koloriak, eh? Hori bai, gizabitzu, pentsa barik urteako. Ona. Ba, hola, xe, lagunak. Bueno, ez dakit, orduan urrengo telesaia noiz izango, guantxe, utarrila bukatzen ego, otzailan esan dezu, eta? Otzaila amaieran esango nabe. Amaieran, ez da eguna. Ez da egunik, otzaila amaieran martxo hasieran horra diego miko. Aurrenengo telesaian ja horri biliko zea hueltaka, o bigarrengo irua, bueno, esaten dia, zenbak, 8 kapitulo esan dezu. Bai, 8 kapitulo. Haue, la edad de la ira, 4 kapitulo die, bienvenidos a den 8, eta ja, bienvenidos a den bigarren temporai, así que, peintzete, hori, 8 kapitulo momentuz, bai. Bueno, hemen gauza falta zaigu, hemen dakatela gure gaztatxua, ingoetela hemendikan atea, eta nire zen, jain deun gaztatze, ez dugu atea bihar? Baietz. Iaia juntzaite, Bueno, hemen txia aukainetik nola botako jau, nola fuerte xamarra da, bigoia da txikikin, nahiko. Ai ama indeu, eta bain, ai ama. Bueno, lagunak, telesaietan adibili, laizter ikusiko dugu berrize, eta arrakasta askoki, bota bostekoa, eskerrik asko, Zueri. eta kuxu asko, eta biharremen izango. Aio, pela, aio.